Eta zure zenarra da ezotu zen. Bueno, Durango ezautu nahi. Nire zenarra ermukua dala esateko era bat, nahiz eta jaio esan, baina ni Durango ezautu nahi gero, nik aukera izan nuen amendik alde egiteko eta berriro bueltatzeko, betiko moduen, puntuazio dala eta ez dala, hain bat urtetan biharren, eta baina, bueno, ja erabaki edo keratu nintzen hamen eta jazta. Eta hemen jarraitu duzu gero, zure karrera profesional guztia? Ez bai, urte izan ezik, beste guztiak berrezen. Berrezko eskolan eman ditu. Orduan, instituzioa zara zu berrezko eskolan? Bueno, ez dugu baina, izan, baina, bueno, haitxun dut, pues, baietz, osea, jende batzuen dako, bai, osea, baina, bueno.